Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur Gaztanera bueltatu gara, Lekarozko tokian gaude gaur, eta ea zera aurkitzen dugun hemendik. Goazen! Aupa, kaixo! Iepa, egunon. Hemengoa zara? Bai. Eta zer zabiltza hemen, biztak disfrutatzen? Bai, naiz bezero batzun esperoan eta biztertia paisai ederra ikusten. Bezeroak, eta zerein inguruko bezeroak? Batut hemen apartamento turistiko batzuk, eta orai heldu dire batzuk eta giltza mateko esperoan. Eta, zenbat denbora daramatzazu hemen landa etxe honek? Hau ereki ginuen 2023ko otsailean edola. Bai, zen nire aman sortetxea dagor eta hau dago pegatu eta sabaia zen amana. Eta lehenbizko pisuen zuten izeba osabek apartamento bana eta hola, eta orduen konpondu barra zen teiatu bai edo bai. Eta animatu ginen aizpatabiek eta patu gintuen 3 estudio dire hola txiki. Eta bai, arras konten, gero nire aizpe Iruñen bizide, baina ni hemen ja, eta orduen ogibide bezala ere hartu dut hau eta arras gustora. Eta zer moduz baten da? Ongi? Ongi, bai. Badire da nahiko temporala lana, igual urtarrile otsaila eta martxua eta goten da nahiko lasai. Baina gero uden bada kriston mugimendu, bai. Eta orain, adibidez? Orai ere bai, iraian ere bai. Gainera, igual uden izeten dire egonaldi luzexagokoak, eta orai iraian igual dire bi gauetako egonaldiek eta hola orduen. Tipo asteburuetan eta? Astetartez ere iraian, oiniken, bai. Bakarriko badela aize mugimendu gehiago. Atratzen dire batzu, sartzen dire bertziak, orduen nabil pixket erotue. Ze badut bertze lan bat ere, Elizondoko liburu denda batean egoten naiz, orduen egual tortzen naiz eguerdien, garbitu barra dut... Osea, tope. Apartamentoa, bai, egierran, iraia, nahiko kainerua, bai. Kurtsu hasiera, ez? Hoixe, eta gainera, igual, uden laguntzen da nire aizpek, irakaslea da, eta orduen uda izaten du libre. Eta nire alabak ere laguntzen dat, eta orai, bakarrik, amak ere laguntzen dat, baina... Eta ze motatako turismoa egiten da hemen? Igual, gure kasuan da nahiko lasaia, ez gehienak dire katalanak eta hola, katalanak, madrildarrak eta valentziarrak. Eta direnez txiki-txikiek da nahiko lasaia, dire bikotiak. Gehienera jota, bi aurrekin, baina dire, hola, beti bikotiak. Eta gero da, apartamentu dute gatze bat, eta gero sofakama. Orduen, tortzen bada aurren bat ongi, baina bertzenaz. Eta nola da hemen herri honetan bizitzea, lan egitea, dena hemen egitea? Hombre, ni ez naiz hemen bizi, egierran. A ber, ni bizi naiz erratzen. Gauze da, ni bizi nintzen Iruñen, baina gurasoak dire biek Lekauztarrak. Bat etxe hontekoa eta bertzea ondokoa. Nera ite bertzetxekoa. Eta orduen, aite gantzen Iruñera lanera, eta guan sortu ginen, anibili gara ikastolan eta beti. Eta nire ametsatzen unet tortzia beti. Tortzen ginen astebururo, oporretan, jai egun guzietan, tortzen ginen unet. Orduen, guretako zen... Niretako bastan beti izan da, vamos. Magia. Bai. Eta orduen gero nire bikotia ere Gipuzkoarra da, Goierrikoa, eta bere aitetxik bazuen etxe bat erratzun. Orduen, erabaki ginuen biek, nahi ginuela Baztanera torri, eta justo atrazitzaiten bilatzen zuten pertsona baxaloan, eta nik irudita soinua nuen, Iruñan nahitu nintzen 8 urte zango telebista batean, eta erran, hau
hau da nire aukera, eta bai, xaloan haitu naiz 20 urtez. Eta hori nire ametsa bete, torri ginen, bueno, hasieran torri nintzen bai, lekauzera nire izebakin egon nintzen bizitzen etxeunten, eta gero ja, konpondu ginuela ikerratzuko etxea, pues arat ganitzen. Eta aldaketa zer moduz? Baina hemen nago gehienetan, nire ama ere bizide, orduen gehienetan hemen nago, Hori, aldaketa zer moduz hiritik herrira? Niri arras ongi. Espero zenuena? Bai. Arras hurbil gaude, ni beti izan naiz arras hemengoa. Jendeak uste du, lekauzkoek badakite, baina bertze herrietakoak uste dute hemengoa naizela betitik. Eta niri ez da, horaitzen naiz, torri bar nitzelaik, Iruñeko lagun batzuk hartzen zidatela. Ostra, baina orai, herrire ingoz, bueno, ni arras herrikoa naiz. Baina agian ez da berdina, igual asteburuetan etortzea, edo hemen bizitzea. Hori da, claro, nik nuen bastan, besta eta oporrak eta... Romantizatua. Hoixe. Eta gero, hemen nahi baduzu ere estresa bada, segun ze lana edo zegoera, bada... Baina, bueno, ez du zer ikusteko, nik uste. Ja, bakarrik paisaiakin ja lasaitzen zara, bizket. Ederra, ez? Bai. Eta igual, orai tarteka gateneiz Iruñera eta gateneiz gustora, baina... Ja, lemizko semaforoan nahi naiz pensatzen, ze ongi... Ze ongi herrian. Ze ongi menarat gatu. Bai. Eta zerbitzen aldetik, zer mozago Lekaroz? Bueno, gehien bat zentralizatua dago eta gehien bat Elizondora gaten gara. Lehenago bai bazela dendatxo bat eta ostatue, orai bada ostatue bakarrik. Eta bai, erosketak itera eta dena Elizondora, 2 kilometro... Eta kotxez, ohitura. Bai. Primeran. Eta, bueno, ja, etorkizunera begira, zakit landatxarekin jarraituko duzun. Bai. Hori da nire intentzioa, hemen segitzea, eta aldik eta hobe hau eramatea, eta gustora itzen naiz egierran, eta gustatzen zait esplikazioa etortzen direnei ere, naiz turismo jasangarri baten aldekoa ere bai, eta iruditzen zait gustatzen masifikazioa, badakit hori erraxea dela arte, nik batu dutela ikau, baina gustatzen zait esplikazioa hemengo kultura zein den, gure hizkuntza zein den, eta errespetu zartzea hemengo herritarrak, eta bai, oso gustora naiz lanean. Bueno, nirea disfrutatu, hemen utziko zaitugu lanean, eta gure ibilbidearekin jarraituko dugu. Mila esker. Eskar mile zuri. Bueno, agur. Ara beire, hor daude. Jesus, ze aldapa. Begira, hemen dago etxe bat, eskatuko dut urtrago bat. Aupa, barkatu. Jepa. Urtrago bat emango didazu. Urik ez dugu hemen. Kriston aldapa igo dut orain. Kostatzen zaiku neta gure ekartzea, igual sagardoa bi bat dugula. Hola, sagardoa. Gaizki, hola, igual goizegi da. Igual sagar zuku bat, agian. Venga, bai, hori ere bat dugu. Vale. Bueno, hemen jarri gara eta Lekarozko bista ederra daukago hemendik, Bai, tokie hierteko, larraldea sagardoteikoa, ederra da, bai, panoramikoa. Eta kontatuko zu pixkat sagardotegiaren inguruan, noiz sortu zenuten, nola jaio zen ideia, ezagit? Bai, bueno, sagardotegi egon zen etxi, berez Jesus Angel Gartziak eta Gregoriok indako proiektu bat zen asmentan, eta bueno, COVID garai hortan etxi zen, eta hor iraun zuen etxie urte batez, kasi 2, eta bueno, gu beti egon izan gara sagardogintzako bueltan, ez? Igual gehiago alde kulturaletik eta hola, bueno, dena kultura azkenean ez, baina hola xean. Eta, pentsatu ginuen sagardotegia berriz ere martxan patzea, eta, bueno, elkartu ginen 14 lagun, kooperatiba bat egin ginuen, eta bueno, eroso egin nuen sagardotegia. Eta, bueno, nahi ginuen nola baitere, etxetik hurbil lan egin,
pixka zentzu eman gure biziei ere bai, ze daramagu urte pila bat errandatzuten bezala, sagardogintza eta musikan bueltan, eta hoxen, bertan egin nuen bizi, bertan lan egin, eta froga egin. Benpin toki bat, lantoki bat, erekie segizezan, eta gu hemen bizitzen segitzeko. Eta bakizu zergatik kokatu zuten hemen, ze igotzeko. Pentsatzen dut ez dela, hasten zaila ikolako proiektu bat, ez dela katalogo bat izaten, eta egiten dituzula gauzak alduzun tokian, ez? Egerrateko baditu bere gabeziak, tokiunek, eta txikia da, ez? Igual beharko nuke pixketa handiagoa izatea, baina baditu bere alde onak ere horrek, xarmangarria da tokia, eta badu bere xarmangarritasun hori ere bai, etorri behar izatea alako malda goratuz, eta mendiko bazter batera. Igotzean ez dago arazorik, agian edan da jeistean. Bai, horrengo ez dugu arazorik euki, eta hola, bai, bada malda. Eta harreraren aldetik zer moduz doa sagardotegia? Arrasongi, egerrateko egin genituen inbertsioak eta hola, hasieran makinarian eta hola, sagardogintza, sagardo korrekto bat egiteko, baztango sagarrakin edo inguruko sagarrakin, sagarro korrekto bat egiteko, eman genion buelta bat ere bai lokalari, janariari ere bai, eta egerrateko ganda inkretxendo, ez, afera, izen hona hartu du, ongi gabiltza lanian, bai egerteko igual 3. urtea dugu, guti da, oino, baino hoxen, igual bai hartu behar zaiola neurriare bai aferari. Azkenan inbar dugu doitu pixka bat ere bai nola egiten dugun lana, eta izango da azkenan urrengo urterako erronka. Eta gero orain zertan zabiltzatez denboraldia ezagit urtarrian hasten den eta maiatza bitarte hor? Urtarrian dago, orain dugun mugarri da bertze bat, gaude iraila herrialdera gaude ia istente, eta orain tokatzen da sagarra biltzia, azkenean sagardotegia da, badu jatetxearen afera ere bai, ez, sagardotegi garaikoa eta, badu banaketarena, sagardo botilan banatzen dugu, eta gero produzitzen dugu ere hemen. Orduan hoxen, erraten atzun bezala, orain hasiko garaia sagar bilketan, eta orain txen egiten nahi garena da, ia badugu langile talde bat, adituko dena 3 astez, 4 astez, eta aigara sagardiak lotzen. Baditugu sagardi pila bat, jendeak maite dituenak sagarrondoak eta landatu dituenak, baino gero kostatzen da haiek zaintzia eta hola, eta egara olako truke batzuk egiten, hemen baztanen eta iparralden batez ere, sagardi horiek mantentzaren truke, hartzen dugu sagarra. Kasu batzutan hori, bertze motako tratuak eta hola egiten ditugu, baina horrengo de fase hortan. Pixka bat berditugu 40 tona sagar, eta hortan, pentsa, 3 egun barru hasi bargaraia sagar bilketakin. Eta zegin duzuela postua hemengo sagarra erabiltzearena, ez? Bai, prozesua luztia izanen da. Hemen bada sagarra, baztan, Bertizarana, Malerreka, Iparralden bada sagarra, bada sagar berezia, badu bere desberdintasuna igual Gipuzkoan erabiltzen diren sagarretatik, edo Bizkaian, Araban, edo Asturiasen, ez? Hemen badago zera. Eta nahi dugu, sagar mota horiekin bai rekuperatu, badugu olako banku genetiko bat errango dugu bertako sagar barietatekin, pixkanaka horiek klonatzen ari gara, eta bertako sagardizar horiek ere bai berritzen, bertako sagarrakin, nahi dugu egin sagardo zuzen bat. Eta ezakit zu hemengoa zaren, Lekarozkoa, zergatik egin duzu hemen bizitzeko eta lan egiteko autua? Ni Elizondokoa naiz, egerteko kanpoan ere lan egin izan dut, ez? Baina beti eduki dut herri minoi, ez? Eta batez ere, hoixen, azkenean hemen paraje hauetan mendien barna edo hemengo jendeakin, pertsonekin ere pasatu dugu denbora honitz, eta berriz ere nahi nuen ingurura sikera bueltatu, eta aukera hau sortu zenean, bikain, saiatuko gara benpin bazanen tokitxo bat egiten. Eta jende gaztea ezakit joera daukan hemen geratzeko, kanpora joateko, nola ikusten duzu hemen kontua? Ez dakit, gero eta diru gutiago dugu, egerteko, eta ohitura diferenteak dugu,
badago alde batetik belaunaldi aldaketaren gabezi bet, ez? Ikusten ditugu azkeneko urtetan zenbat komertzio, zenbat lokal etxi diren baztanen, eta ez duten erreleborek eduki. Egerrateko badaude ere bai alako batez ere autonomo bezala ateratzen diren ekimen batzuk, eta hoi ederki dago, baina bai ikusten dela hor igual nahi bat bertze baten dako lan egitearena, ez? Eta igual zuk bera zure lanbidea eragiteko, pues igual zailtasun gehiago edola, bai igual atzematen direla, ez? Igual pixketo ikusiko nuke hemen problema bezala. Eta ze gauza honak nabarmenduko zenituzke? Gauza honak, aurrekoan ez dute aipatu bigarrena, baina gauza ona hori da, badugula ere bai ohitura, ez? Elkarrekin gauzak egiteko, uste dut ere bai nabaitzen dela, modu kooperatibo batekin edola, ez? Lana, bizitzen dugu zerbait arras indibiduala bezala, baina taldean egiteko eta neurrira egiteko alternatiba bat ere bada taldean egitea, ez? Halako gauzek, eta hoi modu positibo bezala hoi hartuko nuke baitu gauza gehiago doikabe, ez? Ez da baiara galdu bat hau, baina bai. Bistak ere oso politak, Laguntzen du. behien soinua hortik ere. Bai. Eta nola ikusten duzu zure etorkizuna hemen Baiaran? Ondoko urte hauetan bederen, hemen segitzea, proiektu egin segitzea, pixka borroka egitea, hobetu daien lantokia, hobetu daitezen lan baldintzak ere bai, eta hor guztien dut nire gure hor borrokan pasatzea ere bai fase hau, dela irekira fasea pixka bat, ez? Eta gogorra egiten da, baina pixkat landaretatik hurbil, sagarren erritmoan bizitzeko aukera bat nahiko nuke sortu bai. Primeran, gu gure bueltarekin jarraituko dugu, eta zuri eskerrak eman. Zuei bizitagatik. Kaixo, barkatu. Egunon. Hemengoa zara? Hemengoa, bai, naiz. Ari naiz hitz egiten arroak ateratzen eskolatik. Bale, eta aldizkizut egin galderatxo batzuk? Bale, denbora pizka bat daukat oraindik, haiek atera baino lehen. Bale, eta hemen bizi izan zara beti, kontatu guzu pizka bat. Ni torren nintzen ona bizitzera 15 urtekin, ja orain dela urte batzuk aspaldik. Eta, hasiera batean egon nintzen baserri batean familiakoekin bizitzen, baina gero ja independizatu nintzelaik etorri nintzen herrira bizitzera. Eta orain gainera, ama izan da, hobe herriti barnean egotea, baserri batean baino, izateko aukera gehiago aurrekin. Ateratzeko plazara, frontonera, parkera. Eta lasaitasuna ematen dizu ama bezala aurrak hemen bizitzea? Pila bat, ze azkenean oraindik txikiak dira, baino olako toki txikietan ateratzen aldira haiek bakarrik jolastera bizikletarekin, balonarekin daukate askatasun pila ateratzeko eta sartzeko etxetik, bere kabuz. Eta, beti egon behar da haien pendiente, baino daukate askatasun anitz beradinarako. Eta ama bezala, lasainago da, tranquilagoa, bai. Osea, arrisku gutxiago daude, ezta? Eta ez dakit aur gehiago dauden hemen herrian? Bai, naiz eta txikia izan, eskolan orain 12 haur daude, gutxi gora bera, eta gero herriti barna 20-30 elkartzen gara besteetan eta egun festiboak, ekitaldi batean edo elkartzen gara gehiago. Eta zerbitzu aldetik zer moduz dago herria?
Bueno, pues kusten duzunez, hemen plazan berean daukagu ostatu bat, gero bada sagardotegi bat pixka bat goiagoan. Handik gatoz. Pues begira. Eta Leizondon, herria handiena, ondoan daukanez, ere bai, pues erosketa, ketxera joateko, olako zerbitzuak handaukago, egiarrateko. Baina eskura daude, eta hemen pues daukagu hori, lasaitasuna. Eta eskola, oinez joan daiteke eskolara? Bai, 10 minutotan hor plazan berean dago, eta hor guztia joaten dire oinez, batzutan bizikletarekin, eta gero, pues, begira bere parkea da herri osoan. Batzuetan egoten dira hemen plazan, eguraldi txarrarekin frontonian, baino haiek mugitzen dira irakasleekin. Eta etxe bizitzaren kontua nola dago hemen? Bueno, pues agian pixka bat zaila. Ze alokatzeko aukera gutxi daude, edo iaia ez dago. Orain dela urte batzuk eraiki zuten pisu batzuk, baino, bueno, ez dakit nola daude gai hori. Egia errateko, nik uste badela etxe batzuk hutsak, eta naiz eta aurrak izan herrian, jende zaharra ere bai dago, adineko jendea. Eta, bueno, pues horrek ez dakit nola dagoen, orekatuta edo ez. Eta zer da zuretzako gauzarik politena hemen bizitzea? Bueno, pues bizitzeko era edo estiloa ez, joaten altzarela paseatzera, lasaitasuna, eta, bueno, ni printzipioz ez dut behar hainbertze gauza gustora egoteko. Idea dauka gauza pila bat, zerbitzu gehiago, eta kulturaldetik edo zerbitzu ez erran dut. Bai, igual... Eskaintzaldetik agian dauka gehiago, baina ez dakit, hemen ezagutzen duzu jende guztiai, uzten alduzu etxea irekia egunean zehar arazorik gabe, edo zein beharra baldin badaukazu, ondoan daukazu auzekideak laguntzeko ere bai, ez dakit. Eta bizi estiloa ere ezberdina da, ez? Aurrak ezagutzen dira pertsona guztiek, eta erortzen badira edo, joaten alda etxera, baina ere bai badakit edo zein pertsona lagunduko dira ere bai. Eta bistak ere superpolitak, ez? Ere bai. Ditugu hor sagardotegitik superpolitak. Bai. Eta ezakit hemendik urte batzuetara nola ikusten duzu zure burua? Hemen herrian, ni printzipioz berdin. Ja gero aurrek aldetik ikasterako seguraski joan beharko dira kanpora, Iruñera, Elizondon ere bai daukate aukerak ikasteko. Baina, bueno, ni ja nire bizia planteatu dut eta hau da nahi dudana egin eta nola nahi dudan bizi. Baina ez dakit. Hemengo eskolan noiz arte egon daitezke, ze urtera arte? 12 urte arte. Azten Eta gero direlaik Elizondora institutora zuzenera ja. Eta institutuan berez lekarozen dago, baina herritik kanpo egoten da. Bale. Baina, eta da zonalde guztirako institutua. Primeran, gu gure ibilbidearekin jarraituko dugu, mila esker, eta, espero dut demoraldetik, demora asko. Esker mile, segidan aterako dira. Primeran, agur! Agur, aio! Ara, begira, emakume bat, ea hitz batzuk eskaintzen dizkigu. Kaixo, barkatu! Kontatu iguzu, nola da Lekarozko herri batean bizitzeak? Netako gozada bat. Lasai bizi gara, naturarekin harremanetan, ez? Gu, ni ez naiz herrigunean bizi, orduen
niretako aukera izatea, baratzia etxeko batean edukitzeko aukera izatea, olioak izatea, ez? Azkenean jaten duzuna eta gaur egun honi gehiago, jaten duzunaren zati handi bat ben pinbertatik hartu ahal izatea, niretako da plazer bat eta da, bueno, maunitzek ez dute olako aukeraik, ez da hirigune batek ez datzu eskaintzen olako aukeraik, naturakin olako kontaktu zuzena izateko. Gero lasaitasun hori, ez? Herri batean bizitzeak ematen datzun lasaitasune, bai asotxaldetik, kotxeak, bueno, bai, hori. Eta gero herri giroa, ez? Lekarozen azkenean herri txiki bat gara eta herritarrak familia bat bezala gara. Azkenean gauzak aitzin atratzeko, auzolanen afera geroz eta gutxiago egiten da, baina egiten da onik ere. Eta proiektuek edo atralizateko, ez? Orantxe komunitate energetiko bat sortu dugu, edo komunitate energetiko baten sorreran gaude, gauza horiek hiri batean nik ez ditut ikusten. Igual auzo mailan iten aldire, baina herriek eskaintzen datzute aukera hori. Zezu ere, Iruñean bizi izan zara, ez? Bueno, nik Gipuzkoan bizi izan du naiz, eta egie da, bai nire bikoteakin bizitzera nitzenean, Iruñen finkatu ginen, hasteko Iruñe erdigunean, pixu batean. Eta ez? Bai. Bueno, gure asmoa zen, ez ginuen bastandik urrundu nahi, berare bastandarra da, eta gure asmoa zen bastanen etxe bat egitea, baina Iruñen bizi eta asteburutako etxea izanen zen asmenta batean. Baina, bueno, horrek ez zuen nira pein etxea eginta, bera latorri ginen unet, bai. Eta aldaketa handia izan zen? Bai, handia baina positiboa. Karo, bai, Iruña erdigunean bizitzetik, trafiko arazoak, aparkatzeko arazoak, jende pilaketa, hortik, herri batean bizitzeko aldera, bai, aldaketa handia. Eta horrelako herri bat, ez? Ze berezi txikia da, ere? Hoi da. Eta hori zerbitzu aldetik eta nola dago Lekaroz? Bueno, Lekaroz nahiko eskas, Lekaroz herri oso txikia da, badu ostatu bat orai, ostatua izan du, baina aldika itxe egon da, eta orain ostatue badu, baina ez du gehiagoik. Orden, edo zein gauz behar dugula mugitu behar gara. Ogia etxera ekartzen dakutena izan ez gero, aukera hori badago, baina gainerako zerbitzuek denda bat ez dugu, garraioana da alde txar bat edo mugikortasunana, azkenean kotxearen dependentzia badugu. Eta ogiarena adibidez zer da, kamioneta bat joaten dela etxesetze? Bai, banaketa egiten da nahi izan ez gero, etxetara banatzen dute, orain ogi hori gustatu behar zaizu, nahi behar duzu, baina aukera badago, bai. Eta transportearen aldetik dena kotxez egiten da? Bueno, gu nik errandazuen bezala ez gara herrigunean bizi ere, herritik kanpo bizi gara orden guk mugitzeko, bizikletaz mugitzen algara, baina kotxearen dependentzia badugu. Azkenean erosketak egiteko kotxea behar dugu, nire semek, bi seme ditut eta institutora motoz joaten dira, bizikletaz ere mugitu izan dira unitz, baina seguntza gauzetarako kotxea behar duzu. Eta lan egiteko hemen aukera izan duzue? Bueno, nik ez dut arazoik, udaletxean, Baztango udalean lan egiten dut, eta Elizondon dago udaletxea, orden 5 minututara dut nahi izan ez gero bizikletaz tortzen naiz ere, ez naizela etortzen, baina aukera hori badut. Eta nik uste lan aukerak badaudela. Beti ere segun eta zertan lan egin nahi duzun, segun eta zure formakuntza zein den, eta ze nahi duzun etorkizunera begira, baina aukerak badaude. Gu, nire bikoteak adibidez, hezkuntza lan egiten du eta Iruñan lan egiten du. Baina auzokideen artean, gure adineko jende haun izago, eta denek, erranen nuke, gehienek, ez denek, baina gehienek bastan lan egiten dute. Badaude Iruñera joaten direnak ere. Eta adibidez Iruñera joateko, moldatzen dira denen artean joan eta itzultzeko, ez? Ez, kasu honetan ordutegik ez dute koinziditzen, orden bakotxa bere kotxeak ingaten da. Badakit badagola kotxea konpartitzen duen jendea, oronozen kotxea utzi eta elkarrekin joaten direnak. Nire bikoteak adibidez egin izan du, joan den urtean Malerrekako batekin koinziditzen zuen eta kotxea konpartitzen zuten, baina aurten ez da posible. Posible denetan bai, eta bertzetan... Kilometro pilo bat dira, ez? Bai.
Eta gero ere etxe bizitzaren kontua nola dago Lekarozen? Ba, entzuten dudan ez sobera ongi, baina egia da niri momentu honetan ez zaitela tokatzen, uste dut etxe hutsak badaudela, baina ikusten dudenez etxe haundiz daude, Baztango etxeak oso haundiek dire, eta nik hurbilean duten kasu bat, sortetxetik egin dituzte 3 etxe bizitza, 3 seme-alabak gelditu ahal izateko. Eta kasu horietan, igual aukera badago, baina ez da erresa. Gaur egungo gazteek nik uste ez dutela erres. Hemendik ez haunitzera tokatuko zaigu eta ja nola dago afera. Eta herriko jendeak egiten du autua bertan geratzeko? Denetik dago, badago gazte jendea herrian gelditzea erabaki duna, orantxe etxebizitza bloke berri batzuk egin dire eta dakitenez saldu dire, bertako jendea geldituko da, bikote gazteak geldituko dire, seme-alabak izaten nahi dire, baita ere, orden horrek poza ematen du. Eta bizitza ez? Herri maila, hoi da, gero eskola ere ireki zen duela urte batzuk, eta horrek ere bizia ematen dio herriari, bai. Zuek ere kirolariak zarete, ez da, bai zure bikotea, eta horrek herrian bizitzeko, eta herrian bizitzaren afera hori nola eragiten du? Hombre, niretako aixo hemen bizitzea, hirian bizitzea, baina beti ere talde bateko partaidez bazara, edo niretako etxetik ateralizatea bizikletakin, inora joan behar izan gabe eta zuzenean mendialdera jotzea, edo errepidean bertan ibili izatea, edo lasterkaitera joan behar baduzu, edo ibiltzera joan behar baduzu, mendian gaudenez, oso erosoa eta oso erresa da. Gero talde bateko partaide baldin bazara, edo klub batean parte hartu baldin baduzu, behar duzu, egin nahi duzun kirol horri lotutako taldea hemen. Gure semeek adibidez triatloia egin zuten bere garaian, eta arazoak zituzten hemen txirrindularitzan ere, hasi zirenean hemen ez zegoen deus, eta Iruñera jo behar izan zuten. Baina gaur egun badaude zerbitzuak, badaude kirol taldeak, nik uste dut eskaintza zabala dela, eta nik kirola egiteko nahiagoz Baztan hiri bat baino. Osea, segun ze kiroletarako hobeto, baina agian ez dago hainbeste aukera hirian bezala. Hombre, gaur egun nik uste dut aukerak badaudela. Egia da, hiri batean bete dituzula, talde gehiago, klub gehiago, aukera gehiago, kirol desberdin gehiago, eta kirol horietan jende gehiago. Jende gehiago bizi delako. Baina gaur egun hemen aukera zabala dago, edo zein kirol egin ahal izateko, eta erranda zutena, kirola egitera hasteko momentua, bizikletan karreteran ateratzea adibidez, errepideko bizikleta egiten baldin baduzu, ez du deus ikustekorik Baztanen etxetik atratzen zara bizikletekin inongo arazorik gabe eta badituzu 1000 aukera, edo Iruñan, segunetan non bizizaren, garrik hirigunetik ateratzeko behar duzu denbora dexente eta arriskua. Orduan, segun eta ze zentzutan eta nola begiratzen duzun, ni niretako arras positiboa bizitzea. Eta, korrika egiteko eta ibiltzeko ere paisai hauek. Claro, mendian ibiltzeko, pentsa, eski mendian gaude. Etxetik ateratzen zaren momentuan mendian zaude. Orduen, hiri batean bizi bazara behar duzu aproximazio hori, hurbildu behar zara edo kotxez, edo autobusez, edo behar duzu mendian ibiltzen asterako behar duzu denbora bat. Hori eskura dugu. Gu paisai hauetaz disfrutatzeko gure ibilbidearekin jarraituko dugu. Ez dakit lekuren bat edo txokoren bat gomendatzen diguzun hemen Lekarozen. Hombre, milaka daude, baina igual ez ditut kamara aurrean erranen, badezpada. Ez bilatzeko. Hori da. Bilatuko ditugu txokoren bat. Ederki, mila esker. Zuri, agur. Naino gaurko saioa, asko gustatu zaigu Lekarozko tokia, herria, eta espero dugu disfrutatu izana. Agur, hurrengora arte.